Egun on guztioi, eta ongi etorri ekonomia sozialaren enplegu azoka eta kongresura. Eskerrik asko lehenik eta behin, ahatik taldeari eskaini diguten emanaldiagatik, sarrera eder honengatik eta noski ona etorri zareten guztioi ere. Mila esker gaur gurekin bat egiteagatik Donostiako kursal honetan. El Kursal acoge estos días Kursalen FESLAN enplegu azoka eta gizarte ekonomiaren kongresua egiten ari gara egunotan. Urte hau 2023 gizarte ekonomia garatzeko giltzarria da. Eta Donostia gainera gizarte ekonomiaren estatu hiriburu da. Aitortza bat da. Euskal Autonomia Erkidegoan egiten den lan elkartuaren garrantzi kuantitatiboari, kualitatiboari egiten zaion errekonozimendua da. Euskadi gaur egun mundu mailako erreferentzia bat da arlo horretan, bereziki lan elkartuko kooperatibismoan eta lan sozietatean, pertsonan eta planetaren zerbitzura dagoen enpresa ereduat bultzatzen dugu, gizarte ekonomiaren baitan, ekonomiarentzat palanka bat ere bada, eta baita ere ekonomia suspertzeko elementu bat. Gizartea eraldatzen duen elementu bat da. Egun hauetan ikusiko ditugun datu batzuak erakusten diguten bezala. Mota guztietako 60 ekitaldi izango ditugu, €1.000.000 inguruko inbertsioa eginda jardueretan, Eusko Jaurlaritzak 500.000-tik gora egin ditu, 50 enpresa inguru eta 400 enplegu eskainiko dira, eta edukiera gutxi gora bera 1000 pertsona ingurukoa izango da 2 egun hauetarako. FESLANen helburua enplegua sortzea eta enpleguaren kalitatea hobetzea da, beti ere pertsonak eta lan duina eta jasangarria ardatz hartuta. Honetaz guztiaz hitz egingo dugu gaur goizean, mahai inguru eta ponentziekin, eta ziur bai gaude interesgarriak eta oso argigarriak izango zaizkizuela. Gogoratu, uneren batean hemen bizitzen ari garena partekatu nahi baduzue, sareetan partekatu dezakezuela. Honako traola hauek erabiliz, FESLAN 23, ekonomia soziala gara eta DSS ekonomia soziala. Berehala sartuko gara gaira, baina jardunaldi hauek inauguratzeko Donostiako alkate Eneko Goia gonbidatu nahi dut eszenatokira. Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde Andrea, agintari eta herri ordezkariak, ekonomia sozialeko lagunak eta bertatutakoak, egunon guztioi, eta eskerrik asko, gonbidapena luzatzeagatik ekitaldi honetan parte hartzeko. Aste honetan gizarte ekonomiari buruz asko hitz egiten ari gera. Gure hirian, herenegun amaitu zen gizarte ekonomiari buruzko Europako konferentzia. Eta bertan, aukera paregabea izan genuen, Europako hainbat herrialdeetatik etorritako adituekin batera, gaia jorratzeko eta Euskadi, Gipuzkoa eta Donostiaren esperientzia beraiei ere ezagutzera emateko. Europako eta Japoniako hainbat alkaterekin egoteko aukera izan genuen, gure hirietan gizarte ekonomiak egiten duen ekarpenari buruz hitz egiteko. Eta egia esan gauza oso interesgarriak entzuteko aukera izan dugu. Hoy asistimos a la apertura de la feria FESLAN. Gizarte ekonomiaren enplegu azoka eta kongresua dugu gaur eta bihar talentu berria behar dugu proiektuei jarraipena emateko. Eta hori berretsi izan dugu azken egunotan entzun dugunarekin. Gizarte ekonomiaren hiriburua aurkeztu genuen eta gure helburua da pertsonak jartzea ekonomiaren erdigunean. Eta iruditzen zait ekonomia sozialak horretan laguntzen duela langileek enpresetan egiten duten enkarpena ezinbestekoa delako eta beharrezkoa delako talentua erakartzen jarraitzea. Oso garrantzitsua da gure herrialdirako ere. Ekonomia eredu hau bultzatzen duzue eredu sozial bat gizatiarra dena, ongizatea ere sortzen duelako, ongizate soziala, kohesio soziala, eta hori ezinbestekoa da gure bizi estandarra mantentzeko. Adibide ditu. Besteak beste, FESLAN azoka honetan presente dagoen gureak enpresa taldea.
Talde honek eskaintzen dituen zerbitzuak eta sortzen dituen enplegu aukerak aski ezagunak dira. Eta desgaitasuna duten pertsonak lan merkatuan txertatzea da duen helburuetako bat. Hori da pertsona ekonomiaren erdian jartzea eta gizarte kohesioaren adibidea ere bai. Eta zer esan Mondragon taldeari buruz, enpresa kooperatiben eredu esanguratsuena. Donostian duen Basque Culinary Center fakultateak eta Deister eraikitzen hasiko den Gastronomy Open ekosistem proiektuak gizarte ekonomia erakarri dute gure hirira. Era berean, hiria zientzia eta gizarte berrikuntza da, eta teknologia arloan dauden fundazio eta elkarteek inpakto handia daukate. Eta horiei esker Donostia zientzia eta berrikuntzaren hiria bezala ezaguna da leku askotan. Bai estatuan, bai Europan eta bai mundu osoan ere. Altxor horiek zaindu egin behar ditugu. Izan ere, gizarte ekonomiaren nortasun diren elkardana eta lankidetzaren balioak sustatzen dituzte. Eta balio horiek ere hiriak partekatu nahi dituen balioak dira. Por ello, no me queda mucho más que agradecer a todas. Horregatik, gure enpresa, langile, ikaslei eskertu nahi diet, hemen partekatuko duten ezagutzagatik, jakinminagatik eta enplegu aukerengatik elkarrekin eredu hau garatzen jarraituko baitugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Goia jauna. Eta jarraian, Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako Foru Aldundiko lehen diputatu nagusiordea eta jasangarritasuneko diputatua. Lehendakariordea eta lan eta enpleguko sailburua, Donostiako alkatea, gainontzeko agintariak egun guztioi. Lehenik eta behin, mila esker, ekonomia sozialaren enpresen eta enplegua biltzen duten topagune honetara gonbidatzeagatik. Ekonomia soziala, ekonomia egiteko beste eredu bada, beste proiektuekin alderatuz balio eta lehentasunetan oinarritzen dena. Tokiko garapena, desberdinen arteko inklusioa, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna edo jasangarritasuna bezalako balioak indartzen dituena. Horiek guztiak, helburu batekin, enplegu egonkorra eta kalitatezkoa sortzeko helburuarekin. Como decía, valores que... Balio horiek pertsona jartzen dituzte edozerren aurretik eta proiektu propioa garatzeko aukera ematen digute gizartaren erronkei aurre egiteko. Ekonomian, garapenean ditugun erronkei aurre egiteko. Eta gainera, proiektu horien bitartez bermatzen da, bai pertsonen, bai gizartearen beraren garapena, jasangarritasunarekin eta ingurumenarekin lotutako erronka ditu planetaren aliatu izateko hori baita gure etorkizuna bermatzeko modu bakarra. Gizarte erronkak pertsonen eta planetaren osasuna bermatzeko, giza eskubideen errespetua bermatzeko eta zaurgarrienen errespetua bermatzeko. Ezinbestekoak dira balio horiek guztiak, eta horiek ere garapen jasangarrirako helburuen bide horrian ezarrita daude. Beharrezkoa dira garapen hori lortzeko maila guztietan, arlo guztietan. Gizarte ekonomia hor ezinbestekoa da. Gizarte justuagoa, solidarioagoa, demokratikoagoa eta jasangarriagoa sortzeko, eta hala da jasangarritasunez haztea ezinbestekoa delako garapen jasangarrirako helburuak lortzeko. Eta gizarte ekonomiako enpresek eredu gardenak, parte hartzaileak eskaintzen dizkigute kontsumo arduratsua egiten dutenak. Erronkei erantzuteko ezin hobea den eredu bat da, eta batez ere aipatzekoa hazkunde ekonomiko inklusiboa eta enplegu duina sustatzen ditu gizarte bidezko bat, inoratzean utzi gabe eraikitzeko ezin aproposagoa. Komenigarria da eta aproposa eta nahi dugun eredua da eta zuei esker da posible eta lehiakorra bertako merkatuetan eta nazioarteko merkatuetan. Eszenario honetan bertan Nicolas Smithek Euskadi jartzen zuen gizarte ekonomiaren eredu gisa berak esaten zuenez. Zuek frogatzen diguzue oparotasunaren bermearen, berrikuntzaren bermearen eta elkartasunaren bermearen ezaugarri dela edo erakusgarri dela gizarte ekonomia.
representa más de Gizarte ekonomiak 70.000 enplegutik gora ordezkatzen ditu, hemen Euskadin horietatik 40.000 Gipuzkoan daude, enpleguaren 10,2. Eta gure industriarloko enpleguaren oso 100 handi bat ere, oso kopuru garrantzitsuak erakusten digute zer garrantzia duen gizarte ekonomia gure lurraldean. Maila ekonomikoa, gizartearen inklusioa eta kohesioa badira ekonomia indartsu baten erakusgarri. Baita hirugarren sektorean ere, zaintzan, desgaitasunean lan egiten duten ereduak ditugu, enplegu babestua sustatzen dutenak, foru erakunde konpromiso argi bat dugu ekonomia sozialarekin, iruditzen zaigolako erabakigarria dela gure etorkizunerako eta etorkizunerako gainera ezinbestekoa da eredua bermatzeko lankidetza publiko pribatua edo publiko soziala edukitzea eta edukitzen jarraitzea. Baditugu hainbat adibide gureak Emaus eta beste hainbat kooperatiba alkateak aipatu dituenak. Oso egoera zehatzetan sortu ziren behar zehatzei sortzeko eta nik gaur Iñaki Alkorta Andonegi gogora ekarri nahiko nuke inklusiorako eta pertsona guztien eskubideen aldeko borrokaren erreferentzia bat izan zarako. Lankidetzen ari gara hainbat erakunderekin, Gipuzkoako Foru Aldundia sustatutako hainbat proiektutan adibidez Adinberri, Naturklima edo elkarrekin lanean egoera zaurgarrian dauden pertsona laneratzeko proiektuak sustatzen ari gara eta beste adibide bat Zubietan egingo dugun proiektua da. Bertan, sortukoen enpleguaren 60% gizarte bazterketa jasateko arriskuan dauden pertsonentzat izango dira. Desberdintasunak desagerrarazteko helburuarekin lan egiten dugu. Gizarte justuagoa, berdintasun handiagokoa izateko. Gizarte ekonomiaren garaian bizi gara, gizarte ekonomiaren balioak agendaren erdigunean daude. sozialagoa eta jasangarriagoa da behar duguna. Belaunaldi berriei, eta hemen asko zaudete, eta egungo gazteei aukerak eskaintza emateko. Bakoitzak bere herrian, personal eta profesionalki garatzeko aukera emanez. Langile eta gizarte osoari mesede egiten dion eredu ekonomikoa zarete. Mundu itxaropentsuagoa eta hobeagoa baten eredu zarete. Pertsonak erdinuan jartzen duena. Bihotzez, mila esker. Eskerrik asko, Asensio jauna. A continuación, invito a subir a este escenario. Jarraian, Maravillas Espin, Lan Ministerioko Enpresetako Lan Autonomoko, Gizarte Ekonomiako eta Gizarte Erantzukizuneko zuzendari nagusia. Igo agertokira mesede. Egunon, buenos días a todos y a todas. Egunon, guztioi, Lan eta Gizarte Ekonomiako Ministeriotik eskerrak eman behar dizkizuegu hemen zaudeten hoi. Gaur enplegua eta ekonomia soziala izpide ditugulako eta ezinbestekoa da guretzat hau guztia ikusaraztea. Gure lan ildo nagusietako bat da. Guretzat ekintza hori beharrezkoa da, pertsonak ekonomia sozialera gerturatzeko eta ekonomia sozialak gizartera gerturatzeko. Guretzat, gure egunerokoaren parte da, baina garrantzitsua da ikusaraztea zer balio dauden gizarte ekonomiako enpresen eta ereduen atzetik. Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, eskerrik asko guztiei hau antolatzegatik, benetan zoragarria da ekitaldi hau eta benetan ondo erakusten du zer garrantzitsua den, ez da, herritarren eta gizarte ekonomiaren arteko topaketa hori. Eta noski eskerrik asko eneko hiriburu hau eskaintzagatik egun hauetan ekonomia sozialaren hiriburu izan zaretelako eta aukera izan dugulako hainbat ministro biltzeko gizarte ekonomian, lanean, diharduten Europa osoko ministroak eta adostasun mailak
lortu ditugulako Europako proiektuan gizarte ekonomiari beste bultzada bat emateko. Ekitaldi honetan esan denez enplegua eta gizarte ekonomiak bat egiten dute. Eta ekintza honetan funtsezkoa da ekonomia sozialaren familiak Euskadin egindako lana eta ekarpena. Haiei guzti ere eskerrak eman nahi dizkie, seguru hemen daudelako haietako asko, eskerrak eman nahi dizkiet beraien lankidetzagatik, haien lanik gabe ezingo genukelako hainbeste agenda, edo hainbeste edukiko agenda bat eduki. Eta gaurkoan aukera paregabea dugu enpresen eta ekonomia sozialaren ateak zabaltzeko, herritar guztiak sar daitezen, ikasle guztiak sar daitezen, eta ezagutzeko gogoa duten guztiak sar daitezen. Erakunde hauek, gizarte ekonomiakoek mugitu egiten gaituzte eta mugiarazi egiten gaituzte. Gizarte ekonomiak enpresa demokratikoak sortzen ditu gure herritarren artean demokratizazio bat bultzatzen du. Enpresa berritzaileak dira ikuspegi teknologikotik, baina baita ere sozialetik. Enpresa hauek konpromiso bat dute gure lurraldearekin. Gizarte ekonomiako enpresek kalitatezko enplegua sortzen dute, baina baita ere badira tresna bat enplegua bera sortzeko. Badira tresna bat amets egiteko eta ametsak gauzatzeko. Eta horregatik iruditzen zait aukera bikoitza baliatu behar dugula, gure enpresen ateak irekitzeko, hemen Euskadin, eta barruraino sartzeko, sukalderaino sartzeko. Eskerrik asko eta gozatu gaurko jardunaldia. Eskerrik asko, Espin Anderea. Turno ahora de la vicelen... Jarraian, Idoia Mendia, bigarren lehendakari orde eta Eusko Jaurlaritzako enplegu eta lan sailburuaren txanda orain. Egunon guztioi, alkate jauna, herri agintariok, ongi etorri gizarte ekonomiarekin estreinatuko dugun plaza publiko honetara. Oztopo fisiko eta sozialik gabeko enplegu aurkitzeko, enpresan parte hartzeko, aberastasuna sortzeko eta aberastasun hori banatzeko gune irekia. Espazio hori lanbide enplegu zerbitzu publikoaren eskutik zabaltzen dugu, gizarte ekonomiari esperientzia osoa eskaintzen baitio. Lanbidek erreferentzia izan nahi du kooperatibei, lan sozietatei, enplegu zentro bereziei, laneratzeko enpresei eta enpresa solidarioei laguntzeko. Eta horrezagaitik lankidetza esperientzia hau. Hemen enpresak eta pertsonak konektatuko dira, baina hemen ere istorio arrakastatsuak entzungo dira. Euskal gizarte ekonomia mundu mailako erreferente bihurtu dutenak. Eta hemen atea irekiko zaie ideia horiei guztiei, talento horri guztiari egia bihurtu nahi badute eta ekintzailetza kolektiboarekin egin baitezakete. Pertsonak ikastetxean dituzten aniztasunak kudeatzen dakiten eta kokatuta dauden eskualdeekin konprometituta dauden proiektuetan. Etorkizuneko proiektua, enpresa kultura osoan zabaltzea nahi duguna. Donostia, enpresa kulturaren Espainiar hiriburu gisa utz dezakeen ondarerik onena da. Abenduan biziko dugun lehen jaialdian adieraziko dena. Ekoz partaidetza ezaugarri duten enpresen partaidetza errematea izango da. Se escribe y se habla mucho de la batalla global. Asko hitz egiten da talentoaren aldeko batalla globalaz, perfil egokiak izatea, gure enpresen beharrak asetzeko eta belaunaldien arteko txandakatzea bermatu ahal izateko. Aztertu egiten da enpresa guztiak nola egin daitezken erakargarri,
leia guztiaren aurrean, talentuen iesik egon ez dadin, eta erakartzeko eta leialtzeko enpresan behar ditugun pertsona. Behin eta berriz entzuten ditugu mezu horiek, eta mezu argiak dira, oso ongi ulertzen ditugu gure sailetik ere. Eta guk beti esaten diegu, Euskadin 1.000 pertsona ari direla enplegu bila, eta ez dutela aurkitu enplegurik edo, enplegu bat izan arren, enplegu hori aldatu nahi duten pertsona daudela, eta baudela ere, enplegutik urrun dauden pertsonak lanean hasi ez direlako, oraindik adibidez ikasketak amaitu berri dituztelako, badaudela eskarmenturik gabekoa, badaudela adinen aurrera egin dutenak, eta badaudela bai gizon, bai emakumeak lan beharrean. Eta esaten diegu, enplegu publikoko zerbitzura joan daitezen bertan laguntza eta konpainamendu eskaintzen diegulako, pertsonen eta enpresen arteko lotura hori egiten delako. Baita ere, gomendatzen diegu laneko osasun zerbitzutara joan daitezen, arriskurik gabe parte hartu ahal izan dezaten. Euskadin alaber, erreferentzia den esperientzia dugu, hainbat enpresa ditugu. Enpresa erakargarria dira pertsonak erdigunean dituztelako. Eta aberastasuna sortu ez ezik aberastasuna hobeto sortzen duten enpresa ditugu ere. Parte hartzearen aurrean zabalik daudenak, elkarlanean aritzen direnak, dibertsitatea oso ongi kudeatzen dutenak, arrazoi fisikoengatik edo sozialengatik baztertuta dauden horiek integratzen dituztenak, enpresa arrunt batean egiten ez den modu batean. Hori da ekonomia soziala, talentua aurkitzen dakiena, mespretxurik egin gabe, bada ekonomia bat ideien potentzialtasun osoa garatzeko aukera ematen duena, ekintzailetza kolektibotik. Eta enplegu bila dauden edo enplegu aldatu nahi duten askok ez dute ezagutzen zenbat aukera eskaintzen dituen gizarte ekonomiak. Ekintzailetza beldurgarria izan daiteke pertsona askorentzat, arriskoarekin lotzen dutelako, baina ekintzailetza lankidetza egiten bada, non arriskoak eta mozkina partekatzen baitira, orduan ate asko irekitzen dira. Eta gainera gure departamentoaren osalanen eta lanbideren tresna guztiak dituzte eskura. Soilik laguntza ekonomikoak inoiz eskaini ditugun handiena baitira, baita ere laguntza, orientazioa, baliabide administratiboak, aholkularitza lan osasunean, proiektu bat martxan jarri nahi duen oro kontuan hartu beharreko guztiak eskaintzen ditugu. Gainera, gizarte ekonomiak laneratzeko hainbat aukera eskaintzen ditu, adibidez, lanerako enplegu berezietan, laneratze enpresetan, gizarte ekonomia solidarioko sareetan, eta lanbiden eskaintzen den horretan ere. Talentua aurkitu nahi duten enpresa guztientzat eskura jartzen da. Honen guztiaren uztarketaren ondorio sortzen da FESLAN, pertsonak balioa dituzten enpresekin harremanetan jartzeko asmo horrekin. Sortzen da Merkalan osatzeko, lanbideren azoka hori osatzeko eta Euskadin gizarte ekonomiarekin dugun mende batetik gorako eskarmentuarekin uztartzeko. Egun hauetan hitz egin dugu honi buruz, baina egun hauetan ere entzungo ditugu esperientziak, zer elkarte dauden, nola elkartzen dira enpresa hauek. Eta hitz egingo dugu batak eta bestea duten anbizioi buruz. Eta bokazioa piztu nahiko dugu. Hain zuzen ere, bokazioa sustatzeko sustraituta egon behar direlako proiektua, kohesioa izan behar dutelako. Eta hemen horren adibide ditugu. Eta izan ere, aurten Donostia gizarte ekonomiaren hiriburu denez, uler dezakegu eredu bat garela. Euskadin 4.000 enpresa sortu dira balio horietan oinarrituta. Hamarnaka milaka pertsonei lana ematen diete, hainbat eta hainbat sektoretan. Eta gobernuetatik intentsitate handiz ari gara gure babesa eskaintzen, ez soilik babes ekonomikoa, baizik eta baita ere plan estrategiko solidoa, konpromiso handi batekin. Eta balioak dituen ekonomia hori edatzeak azaltzen du guk ditugun desberdintasun tasa txikiagoak eta kohesio sozial tasa handiagoak. Eta gainera garrantzitsua ere ziurgabetasun egoerari aurre egiteko resistentzia handiagoa izan dute, lankidetza printzipioa dutelako,
eta elkarri laguntzen diotelako uneri txarrenean, baina baita ere berritzen jarraitzeko aukera dutelako. Eta balio hori ere oso garrantzitsua da, aurretik ditugun trantsizio horietarako guztietarako, nor bere burua asmatzeko eta berrasmatzeko gaitasuna ezinbestekoa da, aukera honetara gerturatu nahi diren guztientzat. Eta gai hauek guztiak jorratuko ditugu jardunaldi hauetan eta azkeneko ideia batekin amaitu nahiko nuke. Badaukagu erronka bat, talentuarekin. Talentua pertsona guztiek dute eta gizarte ekonomiak erronka horri erantzuten dio, hain zuzen ere, pertsonak beren konpromisoa eta beren ongizatea direlako beren enpresen motorra. Horregatik gure sailetik pertsonengan egiten den inbertsio hori, balio hori, enpresa kultura osoaren ideia garrantzitsu bezala txertatu nahiko genuke. Eskerrik asko eta espero dugu jardunaldi hauek eta azoka hau izatea lortu nahi dugun gizarteratze honen pauso handi bat izatea. Ekorekin osatuko dugu asmo hori. Eskerrik asko eta jardunaldi hon.